horretarako ez lidergorik, ez ambiziorik une honetan badez pare ditugun erronkei erantzuteko. Baina aldaketa bat behar da, bereziki, gauza batzuk, sinpleki, onartezina direla. Onartezina da, gure gazte, bere jaioterriak utzi behar izatea, etxe bizitzaren prezioa dela eta. Onartezina da, gure nagusiek, gure zaharrek, iriz bere bizitzan zehar etakutako aurrezki apurrak, xagutu behar izatea, bere bizitzako azken urteak gutxieneko duintasun batekin eman ahal izateko. Onartezina da, osasun zentroak edo arreta guneak iztea, edo inon, hilabeteak itxaron behar izatea espezializarrekin, konsulta bat lotzeko, edo sinpleki ebakuntza bat izateko. Onartezina da, azken batean, inon, etxe bizitzarekin, zaintzarekin, osasunarekin, oinarrizko eskubideekin negozioa egitea. Onartezina da, eta guk ez dugu onartuko.